Laugarren Mondragón jaialdia abian da, dagoeneko bigarren eguna eta bigarren kontzertua momentu honetan Zuleria Joder taldea dabil. Segituan elkartu gara eurekin. Zuleria Joder. Desde la margen izquierda! Que destruya la moral popular, hago el humor y sin embargo araño el odio y cultura. Neolarri, bero gehiagi, baina ondo. Bero temperatura daukizionaz, baina jentia berotasun ondixakin. Bai, hartzaldeko segiak izateko, ondo, ezta? No soy muy de festis, ni nahiagote txosnetan egotea, bueno, igual gaztetxetan, baina, bueno, ere jende pilo bat eukitzea, abrumador, baina aldi beran, como, hostie, puta! Osa, zaila da, ze ez dugu gure burua hemen ikusten, baina aldi beran, como que te mola, bakizu? Arrarotxua, ondino arrarotxua. Antzon gure gitarjolea eramaitxokoa da, orduan zaupe guztiak ezaguna dira eta etxean moduan gaude hori bai, egia. Elgetan. Gustu dago gaituk, hirugarren joia, ondik jende gehiago itzoa, baina zoan jende ikusietena betiko jende asko zoan, gazteatzuke bai, ezautzu ez nuen jende ere bai kantatzen, egi izan guztua. Hau da, Heriotzako abeslari xan eta bateria jolean ama, Olga. Bai. Ze moduzaz? Ondo, posik. Ondo ikusi dutela, inbeste urte ikusi barik. 40 urten barik dazen eta derrepente, bueno, emozionauta da ez. Eta baina ikusi dituzunean bizemiak hor, ze sentiru dozu, arrotasuna? Bai. Derrepente buelta bate munduz. Ondo portau die? Bai. Danak pozik? Egonda politxa egonda, bai. Heriotzakin jo dozu, ze sentiru dozu? Ze esan, placer bat. Hori, oindala pare bat urte grau ginen diskua eta euren abesti bat bakarra dean bertsionago ginen eta
Enagoen imaginoko inoiz eriotza ikustia eta areta gehiago eurekin abestia. Eta oso berezitza, gainera, atzetik datorrena ikusitza, errazen eriotza eta guzti hori, berezitza eta unkigarri izan da. Osik. Heldu berri naiz eta egia esan oso girotuta dago, jende asko dago herrian, jai polita aurre ikusten da hemen. Guztiontzako jaialdia da eta Algortatik etorri da, ezta? Algortatik etorri zara zu? Bai, festibala hau gustatzen zait. Bueno, aiko gustatzen zait. Torri naz txuleria joder ikustera, eta eguraldi hona itxenda, bero asko, baina ondo. Ontsa ikusi biot eriotza, eta listo, zebizer goizaz nau lanian, imaginau. Oso gustora, egitza zen ikusi barinokon kontzertu honek, taldiak eta super gustora, bai oso guapo. Bakotzu talde bat bereziki ikustia gurezuna? Bai, gaur etorri naz Far From Finished. Oso urduri, leku berezisa, egun berezisa, danagatik, batez leku berezisa, nahetako arrasatear moduan, baina gozada bat. Jende asko etorri da arrasatearrak, familiakuak, ingurukoak, beste entorno batzutan igual ezin dianak etorri, eta espero ginen jendia etortia bebai guri ikusten, aparte ero kontzertu ondisa ikustia baino, espero ginen apur bat, baina lauztu izan da. Herri baten, alako jaialdi bat, kanpoko talde hon asko, leyendak etortzen die askotan, etorri zenaz aurreko ediziotan, aurten talde bat ikusi dut, goeragatik, eta... 18 talde entzun ditugu, 2 egunetan Mondragon jaialdiaren baitan. Eta gaur, azpiegiturenak aprobetxatuta, beste 3 kontzertu izan dira. Batetik Nakak, bestetik Añube, eta ontxe joten da bilen, Fermin Muguruza eta bere banda.